2016 urtea badoa eta 2017 urtea ate joka datorkigu. Badira jada 10 hilabete kartzelatik atera nintzela eta gaur zuekin gogoeta batzuk konpartitu nahi ditut. 2016a junda eta hemen oraindik ere herri bezala, nazio bezala badugu asignatura pendiente batzuk eta besteak beste badugu bat oso larria dena eta sofrikario asko sortzen dituena. Oraindik orain Euskal Herrian 100 preso politiko, ieslari eta deportatua daude. Eta nire lehen gogoa beraiekin dago momentu honetan eta baita ere beraien sendiekin. Ezin daiteke hitz egin normalizazioetaz, 100 preso politiko, deportatu eta erbesteratuak baldin badaude. Gaur ere gogora ekarri nahi dut, gatazka politikoak azken hamarkadatan sortutako hainbat eta hainbat biktima. Bai alde batetakoak eta bai bestekoak. Beraien mina eta beraien samina, guztion mina eta guztion samina izan behar dira. Eta beraien oroitzapena guztioi dagokigu eta guztio gorde beharko dugu. Baina beraiei egin dezaiokegun ekarpenik eraikitzaileena gauza oso simple bada, bermak sortzea guztion artean berriz ere halako historia bat ez errepikatzeko gure herrian. Berriro diogu, ezin daiteke errelatorik inposatu. Guk uste dugu errelatoz beteriko errelato bat egin behar dela herri honetan. Errelatoen gehiketa batetik etorri daitekeela errelato eraikitzailea. Eta hor egongo da independentismoa datorren urtean ere. Gogora ekarri nahi ditut ere krisi ekonomikoak, krisi finantzieroak, kolpatutako hainbat eta hainbat jende, bai Euskal Herrian eta bai munduan. Asko izan dira kolpatuak Euskal Herrian ere. Eta gaur gogora ekarri nahi ditut emakumeak, gazteak Euskal Herritik kanpora joan behar izan direnak lanan bila, langilegoak, herritarrak, baserritarrak, komertzio txikiak, enpresario txikiak, eta bar, eta bar. Askok eta askok edo batzuk diote ez dagoela alternatibarik. Neoliberalismotik soilik eraiki daitekeela ekonomia herri batean. Eta guk esaten duguna da hori gezurra da. Badira alternatibak termino ekonomiko eta sozialetan. Eta guk eraikiko ditugu Euskal Herrian horiek ere bai. Zuekin lanean eta zuekin elkarlanean. Nazional ikuspuntutik, nazio txikia izanik, bere askatasuna eta askatasunen alde mendeetan zehar borrokatu dugun herri txiki batetik hitz egiterakoan, gure ustez bada gauza bat azpimarragarria momentu honetan. Bada momentu honetan Eusko Komunitate Autonomoan, edo Euskal Komunitate Autonomoan, eta Nafarroan bi gobernu gutxienez elkar bizkar ematen ez diotenak. Eta bada gauza bat gertatuko dena 2007ko urtarrilean, eta da lehenaldikotz historia modernoan, Ipar Euskal Herrian, Lapurdin, Baxe Nafarroa eta Xiberoan elkargo bat sortuko da, instituzione bat sortuko da. Horrek sekulako aukerak eskaintzen dizkigu elkarlanerako, eta sekulako aukerak sortzen dizkigu gure kohesio nazionalerako. 2017an ere argi dago burujabetzaren eztabaida mahai gainean egongo dela, eta gu hor egongo gara. Gure ustez hori delako funtsezko tresna bat Euskal Herrian beste motatako jendarte bat eraikitzeko eta gure nortasuna gordetzeko. Hor egongo da independentismoa, burujabetza eta independentzia aldarrikatzen. Eta guk oso argi daukagu, herri txikiek aukera irekitzen direnean aprobetxatu den behar dela. Eta guk 2017an hori ere aprobetxatu behar dugu. Bukatzeko, eta ez oso astuna izateko, hau guztia ezin dugu gu bakarrik egin. Euskal Herriaren etorkizuna eta soluziobideak ezin daitezke etorri elite ekonomiko edo politikoak bulego batean egiten dituzten akordioen bidez. Horiek egon behar dira eta lan instituzionale egon behar da. Baina hemen gauzak badakigu herri honetan nola lortzen dira. Gauza lortzen dira elkarlanean, kalea mobilizatuz eta borroka eginez. Horregatik ni gaur gonbidapen bat egin nahi dizuet zuei guztiei. Zuei guztiei, inongo mugarik gabe eta inongo esklusiori gabe. Gimnasia politikoa egin behar da, datorren urterako. Ongi prestatuak eukitzeko, gure hankak eta gure buruak. Gure buruak ere prestatu behar ditugulako. Datorren urtean hasten delako Euskal Herrian iraultza demokratikoa. Datorren urtean kaleak hartu behar ditugulako, Euskal presoak deportatute islariak etxera ekartzeko. Datorren urtean kalean egon behar gera, proposamenekin eta mobilizazioekin murrizketa sozialean oinarritutako ekonomia erekin duten
hoiei aurre egiteko. Eta datorren urtean Euskal Herrian kalean egon behar gera gure independentzia eta gure burujabetza ere defendatzeko. Hortarako gimnasia egin behar da, eta ni konbentzituta eta konfiantza guztia dakat hori ikusiko garela datorren urtean ere. Beraz, eta bukatzeko urte berri on guztioi, eta nire bihotzean urte berri on hau esaterakoan, bi gauza ere azpimarratu nahi ditut. Alde batetik bihotzean daramagu anai arreba den herri bat, Kataluniako herria, sekulako urratsak egingo dituena bere askatasun nazionalaren alde, eta beraz beraiekin gaudela gogoratzeko, eta baita ere Mediterraneoan itotzen ari diren errefuxiatuak. Beraz, urte berri on, eta datorren urtean iraultza demokratikoa hasten da Euskal Herrian.